hartu dugun proiektua kanika banatzailea. Genituen kanika asko eta banatu genituen hiru multzotan, txikiak, ertainak eta handiak. Orduan, gure baldintzak izan dira, airuko folio baten, kaxa baten neurria utzi bertzula gehienez, eta kartoia, papera edo kartulinaz inaurun bertzula eta kolak izan berko zuten ukipen kola, lotiten iguala dela, edo bestela karpinteruan atxuria. Niko hain proiektua esplikatuko dut. Hemen kanikak daude. Hartzen txuzu kanikak eta hemen ditzartzen dira. Gero, hemen ateratzen dira, eta egiten dute pista guztia, eta txikia baldin bada lehenengo zulotik erortzen da. Ertaina baldin bada bigarrenetik, eta handia baldin bada hirugarrenetik. Gero, edekitzen dugu kajoia, eta hemen zelkatuta ateratzen dira. Eta hain probatzen modu. Handia, hirugarren zulotik hartu da. Ertaina, bigarren zulotik hartu da, eta txikia lehenengo zulotik hartu da. Ateratu dugu kajoia, denak, hiruak zelkatuak daude.